Ongi etorri historiak ahotsa du programara. Non, denboran zehar bidaiatuko dugu historia moldatu duten pertsonaia harrigarriak ezagutzeko. Gaur, ezpata, gaztelu, armadura eta zaldun ausartak ezagutuko ditugu. Gure helmuga, 1180 urtea. Gaztelako erresumaren bihotzean, Iberiar penintzulan. Bere ausartasunagatik eta bibote, bikain zainduta izateagatik ospetsua den zaldun bat bizi da, Don Rodrigo de Villafuerte. Lotu kaskoak, segurtasun uhalak, alegia, erdi aroragoaz eta 3, 2, 1, filmean aragoaz! Denbora makina berotzen den bitartean esena azaltzen saiatuko naiz. Don Rodrigo Medina Zelin jaio zen, 1155, duela 8 mende baino gehiago. Txikitatik eskutuz, zaldiz eta zutegiko burdinaren usain bereizgarri horrekin inguratuta bizi izan zen. 7 urterekin orrialde gisa trebatzen hasi zen, eta horrek esan nahi zuen beste jaun baten gazteluan bizi izan behar zuela. 14 urterekin eskutaria zen jada eta urteetako lan gogorraren ondoren zaldun bihurtu zen. Bere garaian, Erdi Aroan 3 gizarte talde nagusi zeuden, erregeek buru zituztenak, kleroaren baimenarekin beste guztien gainetik agintzen zutenak. Haien azpian noblezia zegoen, erregek leialtasunaren eta babesaren truke emandako lurraldeak kontrolatzen zituena. Eta azkenik, nekazariak zeuden, nobleen boterepean bizi zirenak. Don Rodrigo zaldu bat zen, zaldun baten bizitza ez zen oturuntza eta festa hutsa. Egunero entrenatu behar zuen, lurrak zaindu, jaun feudalaren aginduak bete eta, noski, gerrarako prestatu behar zuen. Eta txapelketarako. Hiru, 2, 1, abiatzen ari gara, iraganera goaz! Uste dut iritsi garela. Hor dago, bere metalezko jantzi diztiratsuarekin. Ea zerbait interesgarri kontatzeko duen. Egunon, noble zaldun. Zu zara Don Rodrigo de Villafuerte? Bai, bidaiari ona. Eta ongi etorri nire domeinuetara. Baina zergatik hitz egiten duzu hain modu arraroan? Zinez eskatzen dizut formalago hitz egiteko. Zer gertatzen da zu informalarekin? Ez alduzu eziketarik? Ere ikusten dut oso modu arraroan jantzita zaudela. Non utzi duzu zure armadura? Tintorerian uste dut. Pizka bat zikinduta zegoela. Azken borrokatik? Ha! Orduan, otoitz egin gaur ez dagoela borrokarik. Eta zer daramazu jantzita? Katekota daramat jantzita. Hau da, metalezko jantzi mota bat. Mosketatik babesten nau eta arintasunez mugitzeko aukera ematen dit. Gainetik, nire jaka jantzen dut. Nire familiaren armarria erakusten duen maukarik gabeko tunika moduko bat. Otso bat urrezko atzealdean. Gustatzen alzaizu? Maite dut, eta non bizi da zu bezalako zaldun bat? Nire etxea herri txiki baten ondoan dagoen dorre gotortu bat da. Ez da nire jaunaren gaztelu handi bat bezalakoa, baina arrizko horma oso sendoak ditu. Nire zaldientzako ukuiluak, aletegiak eta nire gonbidatuak hartzen ditudan areto handi bat. Nire familia, nire morroiak eta armadako gizon batzuk ere bizi dira hemen. Eta zer leku hartzen du zu bezalako zaldu batek gizartean? Noblezia basuaren parte naiz. Horrek esan nahi du lurrak eta privilegioak ditudala, baina baita bete beharrak ere. Ez naiz ehunka soldadu dituen jaun handi bat, baizik eta bere jaun feudala zerbitzatu eta nire zoroak lantzen dituzten nekazariak babestu behar dituen basailu bat. Horretaz ari garela, nolakoa da zure harremana zure jaun feudalarekin? Leialtasun eta elkarrekiko zerbitzu harremana da. Lurrak eta babesa ematen dizkit,
eta leialtasun zin egiten diot eta gerran zerbitzatzen diot agintzen didanean. Eta nekazariekin? Haiekin desberdina da. Nire lurrak lantzen dituzte eta trukean, bidelapur eta inbaditzaileen gandik babestu behar ditut. Bizitzeko behar dutena ere ziurtatu behar dut. Beraz, zuek, saldunok, ez diezuen nekazariei soldatarik ordaintzen? Oso erraza da, nire lurretan bizi eta laundu ditzakete, eta gero usta horren edo hazten dituzten animalien zati bat eman diezadakete. Ulertzen dut. Beste gauza bat nire jakin mina pizten duena. Zein izan da zure ausartasun garrantzitsuena saldun gisa? Ai, maite dut historio hau kontatzea. 1181 neguan izan zen. Merkatari karabana bat erasotu nuen bidelapur talde batek Valdeoro basoan. Nire lurren ondoan. Lapurrak oialekin, espezikin eta baita eliza berri baterako kanpai bidalketa batekin ere iesi zioa zen. 5 gizonekin bakarrik, haien arrastoak jarraitu genituen elurretan eta egun sentian mendate estu batean zegada egin genien. Dena berreskuratu genuen eta haiekin adibide bat emateko bidelapurrak behartu genituen kanpaiak parrokoari itzultzea. Harrezkero, diotenez, lapur batek ere ez du ausartzen Medina Zelira hurbiltzen. Egia da ez dela Rodrigo Díaz de Vivar zaldunarenak bezain ausartasun ospetsua, el Cid Campeador deitzen ziotena, baina nire herriarentzat gudu bat irabaztea bezain garrantzitsua zen. Gorputza dardarka jartzen zait pentsatzearekin bakarrik. Zein beldurgarria. Oso ausartak zarete. Nire egunerako bizitzan ez ditut normalean horrelako egoerak bizi. Gehienez ere patioan pilota baten inguruko eztabaida bat. Eta nolakoa da egun bat normala zuentzat, gerrarik edo bandorik ez dagoenean. Beti hasten naiz egun sentian otoitzen. Gero ezpatarekin eta lantzarekin entrenatzen dut. Sasoi fisikoa funtseskoa da nire lanbidean. Ondoren, lurrak egiaztatzen ditut. Errotak funtzionatzen ari diren, ustak hasten ari diren, inork ez duen ardirik lapurtu, batzuetan nekazarien artean auziak edo gatazkak izaten dira konpondu behar ditudanak. Eta arratsaldean berriro eiza edo entrenamendua. Eta txapelketa bat gertu dagoenean, han egoten naiz. Ez dut inoiz bat ere galtzen. Zein nekagarria. Ez zara inoiz gelditzen. Eta aurrek zer egiten dute bitartean? Herrian, aurrek ahalik eta azkarren laguntzen dute. Ahal duten guztia ginez, neskek amekin sukaldatzen ikasten dute. Eta baita josten edo etxea eta animaleak zaintzen ere. Eta mutilek zoroak lantzen edo aitaren tailerrean lan egiten dute. Eta noiz joaten dira eskolara? Haur batzuk bakarrik joaten dira eskolara, sortedunenak. Normalean familia aberetzenen semeak dira. Mutil eta neska batzuk monasterioetan ere ikasten dute, non monjeek irakurtzen eta idazten irakasten dioten. Zein bitxia. Eta zer esango zenuke dela zailena zaldun izateari buruz? Gerraren ziurgabetasuna. Ez dakizu inoiz noiz deituko zaituen zure jaunak borrokara. Negu etean edo uztaren erdian izan daiteke. Beti prestatuta egon behar duzu. Noski, inork ez ditu gauza horiek egutegian idazten. Imagina dezakezu? Eta zer da divertigarriena? Txapelketak zalantzarik gabe. Zaldi gainean lasterka ibiltzea lantza prest duzula, egan egitea bezala da. Beste zerbaitek ere pizten dit jakin mina. Nire jatorritik, gure hirian eta munduko gainerakoan gertatzen dena jakiten dugu berriei esker. Baduzu moduruk zure inguruan gertatzen dena jakiteko? Noski. Alde batetik, merkatariak daude. Azokaz azoka bidaiatzen dutenak eta beste lurralde batzuetan ikusi dutenak kontatzen dutenak. Doneiakue bidea egiten duten erromesak ere badaude. Europa osotik etortzen dira, eta Frantzia edo Ingalaterrako istorioak kontatzen dituzte. Eta mezulariak ditugu, errege eta jaunen iragarpen ofizialak helarazten dituztenak. Ikus dezakezuenez, badakigu zer gertatzen den gure inguruan ere. Esango alzenidake orduan zure belarrietara iritsi diren azken berri garrantzitsueneriko bat?
Atzo bertan, merkatari bati entzun nion esaten Ingalaterran, haien erregea Ricardo Leioil bihotza lur santura joateko prestatzen ari dela gurutzadetan borrokatzera. Diotenez, ausarta da, gutxi batzuk bezain ausarta eta Frantzian dagoenetako pentsatzen ari dira haiekin bat egitea. Zaldu hau oso gizon garrantzitsua da. Leioil bihotza, zein izen polita. Don Rodrigo, zure filosofia esaldi batean laburbildu beharko bazenu, zein izango litzateke? Promesak betetzea, 1000 agudu baino gehiago balio du. Gogoratuko dut hori, maite dut. Don Rodrigo, ez dizut denbora gehiago kenduko. Argi baitago oso jaun lanpetua zarela. Mila esker elkarrizketa liluragarri honegatik. Garai liluragarri honi buruz askoz gehiago jakiteko gogoz noa. Gaur, Don Rodrigo de Villafuerte ezagutu dugu. 12. mendeko gaztela saldun bat. Eta hark kontatu digu nola ez izen txikitatik. Nolako azep bere harremana bere jaun feudalarekin eta nekazariekin. Non bizi zen eta nola funtzionatzen zuen gizarteak bere garaia. Ohorea altzairoa baino indartsuagoa dela zekien gizona. Eskerrik asko iraganerako bidaia honetan gurekin bat egitegatik. Hurrengo atalean, historian arrastoa utzi duen beste pertsonaia bat ezagutuko dugu. Ez galdu, historiak ahotsa du hurrengo kapituloa.